Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur zuzenak eta parabolak dituzten ariketak ikusiko ditugu. Zuzenak eta parabolak dituzten ariketen artean bi ariketa mota ditugu. Bata da parabola eta zuzenaren arteko ebaketa puntuak lortzeari dagokion ariketa, eta bestea zatika definitutako funtzio bat ebastea, kasu honetan grafikatzea. Lehenengo ariketa ebasteko, lehenik eta behin matematikoki ebatsiko dugu eta gero grafikoki representatuko dugu. Lehenik eta behin egingo duguna, ikusten dugunez, bi i funtzio ditugu, berdinduko ditugu, hau da, biak i direnez, berdindu ahal ditugu. Isa berbi, ken ze isa gehi bost, berdin isa ken bost. Kasu honetan dena alde berdinera pasatuko dugu, isa berbi elementu bakarra dago, kasu honetan -6 isa hau positibo bestaldera kentzen, -6 isa. Eta hemen kontrakoa, -5 bestaldera positibo, bost gehi bost, gehi 10. Berdin, 0. Hau izango da gure bigarren mailako funtzioa. Zer gertatzen da bigarren mailako funtzioa ebasten badugu? Bi funtzioen arteko ebaketa puntuak lortuko ditugula. Kasu honetan, formula isa berdin -b plus minus erro b berbi ken lau ac zati bia. -b izango da 7, gehi minus berrogeita bederatzi, ken berrogei, zati bi. Eta ondorioz izango da 7 plus minus hemen berrogeita bederatzi, ken berrogei bederatzi, erro bederatzi iru, bi. Eta ondorioz bi balio lortuko ditugu. Positiboa denean 7 gehi iru 10 zati bi bost, isa berdin bost. Eta negatiboa denean 7 ken iru lau zati bi. Eta ondorioz balioekin funtzio honetan sartzen baditugu, ebaketak puntuak lortuko ditugu. Kasu honetan i izango litzateke, bost sartzen badugu 0. Eta bi sartzen badugu, kasu honetan bi ken bost minus iru. I berdin minus iru. Eta hauek izango litzateke ebaketa puntuak. Honekin, ariketa ebatsita egongo litzateke, baina gure kasuan grafikoki adieraziko dugu. Horretarako, parabola grafikatuko dugu. Kasu honetan, egingo duguna izango da balio taula bat, eta erpina lortzeko egiten duguna izaten da b elementu, hau da hau, egiten dugu -b zati bia. Kasu honetan, bi a zati bi, 6 zati bi, iru. Gure funtzioa, erpina, iru puntuan du. Ondorioz, egingo duguna da puntu batzuk gora eta bera hartuko ditugu jakiteko ze itxura izango duen gure parabola. Kasu honetan, iru sartzen dugunean bederatzi ken 18 minus bederatzi gehi bost minus lau, eta gero simetrikoak izango da. Ondorioz, bakarrik datu hauek lortuko ditugu. Bi sartzen badugu izango da bi berbi lau, ken 12 minus 8 gehi bost minus iru, bat sartzen badugu izango da bat ken 6 minus bost gehi bost 0, eta 0 sartzen badugu 0, 0, 0, bost emango dugu. Parabolak simetrikoak direnez, balio hauek berdinak izango dira. Behin daukagula gure parabolaren datu guztiak marraztuko dugu. Erpina, iru puntuan dago, bat, bi, iru, eta minus lau, bat, bi, iru, lau. Kasu honetan, hemen izango da gure puntua. Eta beste puntuak bian izango dugu minus iruan, hemen, eta lauan bebai. Bata zeroan, bat, 0, eta ondorioz bostan, zeroan bebai. Eta gero 6 eta 0 bostean. Bat, bi, iru, lau eta bost. Kasu honetan hemen, eta hemen. Gure parabolaren puntu batzuk dakigunez parabolak infinitura joaten dira, baina datu hauekin gutxi gora bera bere itxura identifikatu genezake.
gutxi gora bera. Vale. Orain, funtzio hau marrastuko dugu, baina zer da errezena? Ba, errezena da ebaketa puntuak hartzea eta ebaketa puntuak lotzen baditugu gure ekuazioa lortuko dugu. Ondorioz, zeintzuk dira ebaketa puntuak? Ba, kasu honetan, isa 5 denean, hau da, 1, 2, 3, 4, 5, 0 puntuan. Hemen, ebaketa puntu bat. Badakigu, gure parabolatik pasatzen den beste puntu bat dela. Eta gero, isa 2 denean, I berdin -3 puntutik. Isa 2 denean, I berdin -3 puntutik. Hau da, hemendik. Beraz, hauek bi dira nire zuzenaren 2 puntu. Ondorioz, bi hauek lotzen baditut, lehenengo ariketak ematen diguten parabola eta zuzena grafikoki errepresentatuko ditugu. Eta ikusten denez, bi ebaketa puntuetatik pasatzen da. Beraz, modu honetan ebatziko litzateke lehenengo motako ariketak. Ondoren, bigarrenak egingo ditugu. Horretarako ezabatuko dugu lehenengo ariketa eta grafikoki ebatziko dugu. Zatika definitutako funtzioak grafikoki ebatzi aldira bakarrik, matematikoki ebatzita daudelako. Ondorioz, hori zabatuko dugu. Eta hasiko gara zatika definitutako funtzioa ikusten eta grafikatzen pizkanaka. Zatika definitutako funtzioa bere izena esaten duenez, zatika ebatziko dugu. Vale, gure kasuan, 3 zati identifikatuko ditugu, 3 zati hauek, eta haien zati hauek tarte bat daukate bere funtzioa grafikatzeko. Kasu honetan, tartea hauek izango litzateke. Lehenik eta behin definituko ditugu zeintzuk dira gure tarteak. Vale. Isa txikiago bat, edo berdin. Orduan, gu, bat puntua hartuko dugu, eta isa baino txikiagoak diren balioak. Kasu honetan, alde honetara alde guztiak. Ba, hemendik ara, hau grafikatuko du. Horretarako, balio taula bat egingo dugu, lehen egin dugu moduan. Erpina non dago? Ba, kasu honetan, ez du B elementurik, ondorioz 0 puntuan izango du erpina, isa 0, eta 0 denean zenbat izango da? Ba, I, B. Eta ondorioz, puntuak erabili behar ditugu, baina noraino kontuan izan behar dugu tarte hau, eta bakarrik bateraino egingo dugu, alde honetatik, baina alde horretara balio gehiago erabili ditugu, adibidez. -1, -2 eta -3. Vale, erabiliko ditugu balioak, bat sartzen badugu, 3 emango digu, dakigunez simetrikoak direnez, hemen 3 lortuko dugu. -2 sartzen badugu, -2 berbi 4, gehi 2, 6. Eta -3 berbi 9, gehi 2, 11. Honekin grafikatu aldezakegu gure funtzioaren lehenengo zatia. Vale, hasiko gara. 0, isa 0 denean, bi. Oda, hemen. Isa bat denean, 3. Oda, hemen. -1 denean, 3 bebai. -2 denean, 6. 4, 5, 6. Hemen. Eta -3 denean, oda hemen, -11. 7, 8, 9, 10 eta 11 gutxi gora bera. Hemen. Ondorioz, gure funtzioa grafikatuko dugu. Ba, hemendik horrelako itxura du, eta hemen horrela geratuko da. Zergatik, gure tartea, isa txikiago bat diren zenbakietarako. Eta kasu honetan, hori ja lortu dugu. Orain, batetik 3. Hau da, hemendik ona. Nolako izango da gure funtzioa? 3. Hau da, konstantea. Zuzen, lerro, horizontal bat izango dena. Kasu honetan, 3. Gure funtzioa non geratu da? 3an. Ondorioz, gure funtzioa horrelako izango da. Zuzen, horizontal bat. 3 balio konstantean. Aldatu barik.
Bigarren aldea, zatia marraztu dugu. Ondorioz orain, azkenengo zatia marraztuko dugu. Kasu honetan, zuzen bat da. Zergatik, ez duelako elementurik berbi, bakarrik izabat duelako, zuzen bat da. Azkenean beste elementu batzuk ditu, baina zuzen bat da. Nondik hasiko da? Begiratuko dugu, 3 puntuan zein den gure emaitza. 3 hemen ordezkatuz. -3 bider 3, minus bederatzi, gehi 15, 6, zati 2, 3. 3 puntuan hasiko da. Eta zuzen bat jakiteko nolakoa den, beste puntu bat bakarrik behar dugu. Kasu honetan, zein erabiliko dugu? Adibidez, nik 5 zenbakia erabiliko dut. 3 bider 5 izango da -15. -3 bider 5. Gehi 15, 0. Zati 2, 0. Ondorioz, 5 denean 0 izango da. Ondorioz, gure azkenengo zatia marrazteko, 2 puntu hauek lotu behar ditugu. Eta ondorioz, bigarren ariketa eskatzen zuen adierazpen grafikoa lortu dugu zatika definitutako funtzioan. Kasu honetan, ikusten duzuen moduan, 3 zatietan zatituta dago eta zati horiek hemen adierazten diren inekuazioak adierazten dituzte. Kasu honetan, 1 puntuan eta 3 puntuan. Eta horrela ebazten dira, 2 motako zuzenen eta parabolen arteko ariketak. Hau izan da guztia, gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.